Gendulainen, 1543. urtean jaiotako asmatzaile eta militar nafarra. Felipe Bigarrenaren gortean hezi zen. Hainbat batailatan parte hartu ondoren, Kalatrabako ordenaren zaldun jantzia jaso zuen. 48 asmakizunen patentea dauka. Itxaspeko baten lehen aurrekaria dena diseinatu zuen, baita urpean igeri egiteko ekipo bat ere. Berak asmatu zuen ere lehenbiziko lurrun makina modernoa,